Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 11 asteartea bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Ibai eta Enai izango ditugu hemen platoan, Irunberriko goi graduko ikasleak direnak. Urtero bezala, goi graduko ikasleek raid bat prestatzen dute Irunberrin. Aurtengoa 21. edizioa izango da eta azkenekoa, eta bihar egingo dute. Eta beste alde batetik, Xabierrekin egongo gara Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federaziotik datorrena. Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioak parte hartze prozesu bat egiten ari da, despopulazioaren harira, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1937ko otsailaren 11an, Ameriketako Estatu Batuetako Flint hiriko General Motors autoen fabrikan beso erorien greba amaitu zen, langileen garaipenarekin. Lantegiaren okupazioak iraun zituen 43 egunetan zehar, lantegi barruan bizitza antolatzeko sistema propioa garatu zuten. Automozioko langileen sindikatua indartua atera zen grebatik. Urte batzuk geroago, 1945ko otsailaren 11an, Robert Iribarne Baionarra hil zen Kaliningrad inguruetan nazien aurka borrokan. Pilotari izan zen eta 1918ko Frantziako pala txapelketa ere irabazi zuen. Bigarren Mundu Gerra hasita, 1943an, Afrika iparraldera abiatu zen De Gaulle generalaren Frantzia askeko tropekin bat egiteko. Espainian frankistek harrapatu eta Mirandako kontzentrazio esparruan sartu zuten. Bertatik ihes egitea lortu zuen. Irrintzina deitu zuen Jak 9 hegazkinarekin Normandia Niemen Eiza hegazkinen eskuadroiarekin bat eginda. Ekialdeko frontean nazien aurka borrokatu zen armada sobietarrarekin albo-zalbo. Borroka betean bere hegazkina jo zuten eta desagertu egin zen. Frantziako zein Sesbeko kondekorazioak eskuratu zituen eta itsasuko aerodromoak bere izena darama. Egun berean, baina 1954ean, LGTBI kolektiboko jende ugari hartuko zituen konzentrazio eremua ireki zuten Kanariar uharteetan. Porteventurako aireportu abandonatuan kokatu zuten Tefia hirian. Ez zituzten soilik homosexualak atxiki nekazaritza kolonia hartan. Alfer eta gaizkileen legeak aurre ikusten zituen beste kategorietako jendea ere eraman zuten lara. Lan behartuak, jipoiak, funtzionarioekin janari truk, prostitutzenainoko muturreko gosea eta bar. Bizi baldintzak oso gogorrak ziren. Homosexualitatea legez debekatuko zuen frankismoak hurrengo urtean. 1976 arte eduki zuten irekita eremu hori. Eta bukatzeko 1980ko otsailaren 11an, Nelson Mandela askatu zuten Hego Afrikan 27 urtez preso eduki ostean. Apartheidaren aurkako eta Afrikako Kongresu Nazionaleko militantea zen. Aurretik borroka armatua bultzatu zuen Umkhonto we Sizwe erakundearen buru gisa.
Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Murmur liburuaren aurkezpena egingo da Arturo Kanpion euskaltegian. Ane Labakak idatzi eta Raquel Samitierrek ilustratu du Murmur. Aurkezpen bikoitza egingo dute. Hartzokiri buruz diardu irratiak eta iratiri zerbait printzatu zaio barruan. Gora eta gora egin du urmaiak ustekabean. Arraildu dira urtegiaren hormak. Memoria ariketa sentitu bat da honakoa, ama baten isiltasunaz eta alaba baten esanizinez osatua. Arratsaldeko 6etan Ika Kanpion euskaltegian eta 7:00 Karrikirin. Asteazkenean Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:00 ikus-entzunezko lanen zikloa 2025 egingo dute Iratxe Fresneda eta Mikele Landarekin. Sarrera librea lekua bete arte. Zuzendariek solasaldi bat izango dute 2 proiekzioen ondoren. Antolatzailea Nafar Ateneoa da. Ostegunean, alde batetik Iruñeko historia bertsotan bertso saioa egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00. Bertso saioa historikoa antolatu dute aurtengo bertsoaroan. Joseba Asiron Iruñeko alkate eta historialariak parte hartuko du saioan. Ainhoa Larretxeak jarriko dizkie gaiak eta saioa Alkaiza eta Sustraikolina izango dira bertsotan. Arratsaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan. Beste alde batetik Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Gurpilak liburua izango du aztergai. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Estizen Artolaren Gurpilak izango du mintzagai. Arratsaldeko 7:30 elkartean. Ostiralean Zuzi Iratxegia Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Aspalditik kontatu izan dizkiogu elkarri kontuak, eta aspalditik kontatu izan dugu elkarrekin. Lehen kantari eta kontalarien artean emakumeak zeuden, beti egon izan dira emakume idazleak. Orduan, zergatik ez zaigu ia haien berririk heldu? Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburua idatzi du Amaia Alvarez Uriak eta Inma Erreak aurkeztu du. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Larunbatean, sentsazioak magia ikuskizuna egongo da Tarrabiako kulturetxean. Odei Magoak sentsazioak izeneko magia ikuskizuna eskainiko die 4 urtetik gorako txikiei. Arratsaldeko 6:00 Atarrabiako kulturetxean. Igandean, dantza ikuskizuna egongo da Baluarten, Maskaroa izenekoa. Proiektu hau Berritzako dantzarien eta Eneko Gil dantzari eta koreografoaren arteko topaketa bat da. 2 unibertso koreografikoen eta dantzariekiko 2 begiraden arteko elkargune bat. Dantzarik tradizionalena eta ikuspegi garaikideago baten arteko jolasa. Arratsaldeko 7:30 izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Nafarroako gazteen erdiek euskara hitz egiten edo ulertzen dute. 15 urtetik beherakoen 26,6 hitz egiten du, eta 21,1ek ulertzen du. 100 hori antzekoa da 15 eta 34 urteko ardintartean. Goi mailako hezkuntza duten Nafarren 31,3ek euskararen ezagutzaren bat du, Nastaten datuen arabera. Argazki nagusian, Boiomok aurrelari lanetan baloia sarera bultzatzen du aurrekariz inguratuta. Titularrean, Boiomoren erreskatea. Kamerundarrak 34. minutuan sartutako golak merezitako berdinketa eman dio Osasunari Mallorcan. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, tokiko nekazaritzak Merkosurri aurre egiten dio. Eskuinekoan, Madalena berreskuratzeko proiektua. Eskuineko berrietan, alde batetik, 128.046 trafiko isun egon ziren 2023an. Beste alde batetik, haur eta lehen hezkuntzarako 2. mailako aurre matrikula martxoaren 17tik 21 izango da. Jarraian, laneko ez behar tasa 2024an 10 urteetan altuena da Nafarroan. Gainera, tokerok trafiko mezuak alboratu zituen, Madrilen erantzuna izan arte.
Azkenik, Munichek 60 estatuburu aipatzen ditu mundu polarizatu bat aztertzeko. Diario de Navarraren titular nagusian, emakumeek gizonek baino 2 aldiz antziolitiko eta antidepresibo gehiago hartzen dituzte. 64 urtetik gorako nafarren 12%, 3 patologia kroniko edo gehiago ditu. Argazki nagusian, Jesus Areso eta Kike Barjaren arteko besarkada dugu, Enzo Boyomok bat-batekoa sartu ondoren. Titularrean ospatzen den puntu bat. Osasunak berdinketa lortu zuen Mallorcan 83. minutuan. Erdiko berrian, Guardia Zibilak bere mugikorra nahita ezabatzea leporatu dio fiskal nagusiari. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Trumpen muga zergek 500 milioi jartzen dituzte arriskuan Europan. Eskuinekoan, berriz, foru gobernuak aurre matrikularen aurretik euskarazko eskolatzea sustatzen du. Goiko berrietan, batetik protesta biziak mantentzeko traktoradak. Bestetik 100 urteko arkuak liburu batean. Bukatzeko Berdeliz etxean izan da hurrengoa esan du, orain gelditu egin behar dut. Gararen titular nagusian, Trumpen gerra komertzialari emandako erantzuna aztertzen ari da Bruselas. Altzairuaren eta aluminioaren importazioari 25% muga zergak ezarriko dizkiola iragarri du AEBko presidenteak. Espainiako konstituzioak legez kanpoko eta justifikaziorik gabeko neurria ikusten du. Erdiko berrian, Iker Araguaz eta Ixone Fernandez Euskal Herriko torturatuen sarearen talde sustatzaileko kideen arabera. Gero eta zailagoa da tortura sistematikoa izan zela ukatzea. Argazki nagusian, Zaramaga auzoko San Franciscoko Eliza Gasteizko langilearen antolakuntza eta borroka eta haren kontrako errepresioa besteak beste. Horma horien inguruetan poliziak 5 lagun hil zituen 1976ko martxoaren 3 eta haren gerizpean antolatu dira hildakoak oroitzeko ekimenak. Memoria gunea izendatu dute laster, baina eraikina ia erabat hondatuta dago. Putzuek eta ezetasunak kaltetuta. Memoria historikoaren itorginen ondorioa agian. Eskuineko berrietan alde batetik Xole Aramendiren kronika dugu. Gauak izkio munduko magiko eta ilun bihurtzen du. Bestetik Boyomok puntu bat lortu du osasunarentzat. Berriaren titular nagusian, Hamasek eten egin du gaptibuen trukea, eta Israelek alertan jarri du armada. Palestinako erakundeak Israeli egotzi dio Gazarako su-eteneko baldintzak urratzea. Argazki nagusian, gaua filmatzen ari da Paul Urquijo, 17. mendean girotutako istorioa. Zuzendariaren 3. lan luzea da, errementariren eta iratiren ondotik. Titularrean, sorginen aro fantastikora. Goiko berrian, nekazariek protesta egin dute, Euskal Herri osoko errepideak eta hiriguneak hartu zituztenetik urtebetera. Eskuineko berrian, EH Bilduk proposatutako zerrendei ezezkoa eman diote EAJak, Ahalduguk eta Sumarrek. Ezkerreko berrietan, batetik, Labek aurreskolak Patzuergorako lan hitzarmen berria adostu du. Bestetik, bioerregaien etxo proiektu arriskutsutzat jo dute ingurumen elkarteek. Jarraian, uin pribatuak. Kate pribatuak Euskal Herrian emititzen hasi zirenetik 35 urte bete dira. Eskaintza eta sektorea eraldatu zuten. Amaitzeko, Ameriketako Estatu Batuen muga zergei erantzun egingo diete Europar Batasunak eta Txinak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Nano Automotive itxi eta 120 langile kalean utziko ditu enpresak. Zuzendaritzak eskutitz baten bidez jakinarazi die langilei tuterako lantokia itxi eginen dutela. Nano automobilek izan duen bezeroen eskaeraren jeitsiera drastikoak eragindako erabakia dela adierazi du enpresak. Eskuineko berrietan, goikoan, azken uneko berdinketa. 83. minutuan Boyomok sartutako golak merezitako berdinketa eman zion gizonezkoen osasunari Mallorcaren kontrako partidan. Behekoan Iratxe Fresnedaren errotatiba eta Mikel Landaren noizko basoa asteazkenean ikusgai kondestablen.
Neguko programazioaren baitan Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak elkarlanean 2 proiekzioak programatu dituzte, arratsaldeko 7etan doako sarrerarekin. Zuzendariek solasaldia izango dute emanaldien ondotik. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Ibai eta Enaiekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Bueno, aurtengo edizioko raida aurkeztera zatozte, ezta? 21. edizioa dena. Eta, bueno, zer da Irunberriko raida? Kontatu eguzue pixka bat. Irunberriko raida gizarte eta kirol animazioetera ikaskuntzako ikasleak kurtso bukaerako proiektu bezala prestatzen duten edo antolatzen duten lasterketa bat da. Hainbat kirolez osatuta dago, urteak pasala kirol desberdinak eta modalitate desberdinak lantzen dira. Eta hori, esan dudanez, 21 edizioz egin da. Aurten azkeneko edizioa izango da tristura handikin, baina hori, lasterketa bat da kirol desberdinetaz osatuta dagoena. Eta zergatik izan behar da azkeneko edizioa badakizue? Berez ikasketa eredua aldatu delako eta orain duala denez, lehen esan duen moduan trabajo de final de grado bat da, nolabait hori zikloko trabajo de final de grado. Orduan orain dual moduan ikasten denez, aldaketak egiten dira eta proiektuak ezberdinak dira. Orduan aurten azken dantza, eslogana sortu dugu, azkenean azkeneko edizioa da, eta berez hori da arrazoia. Eta egun osoko jarduera da, prestatzen duzuena? Ez, soili goizean. Goizean parte hartzaileak etortzen dira, 9:30, gutxi gora bera, eta bertan frogak azaltzen dira. Frogak egiten dira, eta ondoren izteko sari banaketa bat dago, eta lunch moduko bat. Eta ordu bat erditan edo horrela bukatzen da. Eta zeintzuk dira pixka bat honen helburuak? Urtero aldatzen dira? Ez, betidanik izan da kirolesko lasterketa bat izateaz gain, azkenean guztion artean sozializatzeko eta kirolarekin harremantzeko egun bat da, goiz bat da. Goiz honek aukera ematen du Irunberrin dagoen naturaz gozatzea, azkenean Irunberri natura oso polita batez inguratuta dago. Eta honetaz gain, kiroleko lehiaz eta Hori, lehia osasuntsu baten bidez, bilatzen dugu baita ere Nafarroako kirol gradu desberdinetako pertsonak beraien artean ezagutze eta pixkat erlazio hori ematea, ez? Espazio komun batean, non kirola sustatzen den eta baita ere lehiakortasun hori baita ere ematen den, ez? Eta sortu zenetik, demora desente igaro da. Nola aldatu da 21 edizio hauetan? Batez ere raidak duen ikusmen gaitasunan, ez? Azkenean hasi zenean soilik 50 pertsonekin sortzen zen goitza barkatu. Bertan ez zegoen gaur egun dagoen giroa. Azkenean bihar estimatu dugu 300 pertsona egongo direla bai parte hartzen eta ikusten, nahiko publiko handia da, eta pixkat nire ustez hori da aldatu den gehiena. Esan duenez, nahi urtez urte kirol frogak edo modalitateak aldatzen joaten dira, baina raida duen publizitatea nolabait esateko, da uste duguna aipat urte hauetan aldatu den gehiena. Eta beste edizioetan nola joan da, adibidez azkeneko edizioan, zer moduz sortzen da giroa hor Irunberrin? Adibidez lehengo urteko edizioan kriston giroa sortu zen, oso proiektu eta oso lasterketa polita egin zuten. Plan B egin zuten, zen euri asko egin zuen lehengo egunetan, eta Ibaia oso
ibaiaren maria oso handia zen eta ezin zuten pirago egin, orduan igeriketa egin zuten bakarrik, baina hori aparte oso egun polita izan zen, guztiok oso gustora egon ginen hor, eta espero dugu aurten baita horrelako giroa sortzea, gainera lehen urteko partaideak asko lagundu digute prestakuntza honetan, zen aurten jende gutxiago gara klasean, lehengo urtearekin alderatuta, orduan beraien laguntza eskertzekoa da. Eta prestaketari dagokionez, noiz hasten zarete honekin eta nola antolatzen zarete pixka bat? Bai, kurtso hasieratik nolabait ideia edo forma ematen hasten gara. Astean 2 ordu baditugu guztion artean gauzak prestatzen hasteko eta gauzak eztabaidatzeko. Eta gero, kasu honetan otsaiak 12 edo jaurdunaldiaren eguna etortzen den momentuan, ordu gehiago sartzen dira. Azken hilabetean, jakitzen aste oso bat, gutxi gora bera izan dugu erraida prestatzeko, baina batez ere lana egiten da etxetik. Proiektua prestatzeko antolaketa lan paketetan banatzen dugu. Klasean 13 gara eta lan paketeak urte honetan izan dira edo urte guztietan izaten dira jarduerak eta materiala prestatzen duten taldea, bestetik publizitatea eta harremanak eramaten dituztenak, bestetik finantziazioa, azkenean raidaren proiektua dirua behar du eta horretarako merchandisinga, boleto ezberdinak eta horrelako jarduerak prestatu ditugu. Eta azkenik koordinazioko taldeak 2 ikasle direla eta hauen funtzioa pixka bat dela da beste taldeak egiten dutena guztion artean amankomunean jarri eta guztia koordinatu. Orduan raidaren proiektua nahiko potentea da, nahi dugu pisu eta lan handia dauka eta modu efizientean edo eragikorrago batean lan egin ahal izateko lan pakete ezberdinetan banatzen dugu eta hori da pixkat antolaketa. Lana esan bezala lehen momentutik lanaren 80% ikasleek egiten dugu, baina baita ere nahik esaten duen moduan pasaren urteko ikasleen laguntza handia jaso dugu eta eskertzekoa da. Eta ondoren egun bertan bihar baita laguntzaile askoren laguntza emango zaigu, bolondrez moduan erabiliko ditugunak, hainbat puntuetan kolokatuko ditugunak, frogen dinamika ona izateko eta baita ere zentroan bera dinamika positiboa izateko eta gauzak behar bezala atera izateko. Eta biharko bolondrez antolaketa eta postuak beteak daude den? Bai, bolondrezaen tokiak betetzen dira Irunberriko ikasleekin, hau da, parte hartzen ez dutenekin raidean, daude derrigortuak, gutxi gora bera, bolondrez moduan parte hartzeko. Orduan, proiektuarekin hasi ginenean, pasa ginen klasetatik beraien izenak hartzeko eta bolondrez moduan kokatzeko. Eta gutxi gora bera, 100 bolondrezekin bolondrez ditugu, baita ere irakasleak bolondrez bezala jartzen dira. Eta hori, froga bakoitzean hainbat bolondrez daude eta beraiek funtzio zehatz bat daukate eta toki zehatz bat daukate beraien egin beharra betetzeko ez. Eta, aipatu dugu 21. edizioa izango dela, azkenekoa, zerbait berezia prestatu duzue? Hasia batean, denbora gutxi izan dugu gauza oso desberdinak egin ahal izateko, zen oso pertsona gutxi gaude klasean proiektua burutzeko, baina bai beste urteekin alderatuta sari banaketarako bai ekarriko dugula pertsona, kirol munduan famatua den pertsona bat, sari banaketa aurrera eraman ahal izateko, ez dakit esaten dugu, norden? Nik utziko nuke sorpresa. Sorpresa munduan, bai. Beste urteekin alderatuta pixkat publizitateari begira
baita ere Osasunako jokalari batzuen bideo batzuk eskuratu ditugu, laguntza handia eman digutenak eta hemendik eskertzen diogunak, eta gutxi gehiago, frogen aldera pasa den urtearekin alderatuta nahiko antzekoa da, eta bai aldaketak egongo direla egunaren egitarauan, hau da, frogak zentrotik kanpora doaz eta frogen bitartean zentroan hainbat jarduera egongo dira eta gutxi gehiago ez. Bai, gutxi gehiago. Eta zeintzuk izango dira frogak? Pues, frogak bihar prestatu ditugu beste zikloko, hau da, gazteleaneko goi mailako ikasleen laguntzarekin zumba saio bat. Baita ere ikusleok aukera izango dute Lacturaleren eskutik hainbat produktu eta jogur, hainbat produktu eman digutela barkatu. Futbolarekin erlazioa duen jarduera bat prestatu dugu, produktu hauen sari banaketa eman ahal izateko, eta hori, gero baita ere probestuz gure, nola esaten da, gure patrozinatzaia, gure babesleak, hainbat produktu eman digutela, adibidez Lacturale, probestuko dugu Lactugol bezalako bat egitera, ez antzekoa izango dena, baina aldaketa batekin polita izango dela ikusle guztientzat, eta baita ere zumba saio hori beste gaztelaniako kurtsokoak prestatu dutena guretzako, eta hori gutxi gehiago azkenean luntxa, esan dugun luntxa, sukaldeko ikasleak prestatu dutenak baita, favore moduan egiten digutela, eta hori, gutxi gehiago. Gutxi gehiago, azkenean jarduera hauek dira baita ere ikusleek, etortzen diren ikusleek raidaren parte hartzaile sentitu ahal izateko, eta esan bezala zentro berean egunari dinamikotasuna eman ahal izateko, eta guztien artean goiz aproposa eta divertigarri bat pasa ahal izateko. Eta gero, frogetan nor parte hartzen du? Bai, azaldu duenaik klase bakoitzetatik parte hartzen duten ikasleek bolondrez moduan hartzen ditugula, eta klase bakoitzetatik 6 ikasle parte hartzen dute frogetan, 5 frogetan parte hartuko dute, eta azkeneko 6. pertsona erreserba moduan erabiltzen dugu, edo gelditzen da, eta frogak hurrengoak dira. 5 pertsona hauetatik 2 BTT edo mendiko bizikleta egingo dute, beste 2 pertsona piragua eta igeriketa, plana egiteko kasuan piragua egingo dela eta ibaiaren uraren emariaren arabera plana edo plan B egingo dugu, eta plan B egitekotan Irunberriko igerilekura joango dira, bertan igeriketako froga egiteko, eta azkenik eskaladako froga dago, ikaslea Irunberriko rokora joango da, eta bertan froga aurrera eraman behar izango du, eta azkenik BTT-ko 2 pertsonek, piragua eta igeriketako froga egiten duten ikasleek, 4 batera orientazioa egingo dute Irunberriko mendi eta herritik barrena. Kanpoko jendeak ezin du parte hartu. Bai, Irunberriko klaseak aparte baita ere gu gonbidatzen ditugu tuterako 3 talde, 6 pertsonez osatutakoak, Elizondoko 4 talde, eta Burlatakoak gonbidatu genituen, baina aurten ezin izan dira etorri, eta baita ere azkenik lehen urtean raida prestatu zuten ikasleei talde bat osatzeko gonbidapena ematen diogu, zen iruditzen zaigu oso polita dela lehen urtean zu prestatutako zerbait hurrengo urtean bizitzea parte hartzen, orduan erabaki dugu beraiei baita ere aukera hori ematea, eta azkenik baita ere Irunberriko irakasleak talde bat daukate raidan parte hartu ahal izateko. Guztira 6 talde daude, eta
eta hori, 16 taldeak parte hartzen dute. Eta gero txapelketa moduan antolatzen duzue? Zer da saria eta nola egiten duzue hautaketa? Raida hasiera batean denbora ez da gelditzen raida bukatu arte, hau da, hasten denetik, azkeneko froga bukatu arte ez da denbora gelditzen, orduan hor talde bakoitza beraien estrategia dauka arropa aldatzeko, arropa ez aldatzeko eta horrelako estrategiak erabili behar dituzte. Eta gero bai eskaladako froga aparte doala eta bakarrik denbora kentzeko balio duela, hau da, ongi egitekotan denbora kentzen dizu. Orduan baita ere eskaladako pertsona ongi egitekotan asko lagundu aldizu raida irabazten. Eskaladako froga nahiko garrantzitsua da. Lehen urtean irabazi genuen eskaladako frogaren gatik. Gure klasea lehen urtean eskaladan kendutako denbora horrengatik irabazi zuen, eta hori bai, lehiaketa moduan egiten da txapelketa, eta azkarren eta modu egokian egiten duen taldea irabazlea da. Eta sari banaketa pixka bat honen ondorioz egiten da. Lehenengotik babesleek eman diguten produktu eta gauzek ematen diegu, eta lehenengoak produktu gehiago edo hobeagoak eramaten ditu, eta horrela azkeneko arte. Baina baita ere kontuan izan dugu talde guztiek sari bat izango dutela. Azkenean etortzen direlako Irunberrira Tutera eta Elizondoaren kasuan, eta aproposa iruditzen zaigulako parte hartzen duten edo lehian dauden talde guztiek gero sari bat izatea rekonpensa moduan. Eta esan moduan, bihar izango da raida, eguna, eta zer da honetaz espero duzuena? Egia esan guztiek Irunberritik ateratzean, egun edo goizona pasa dutela komentatzea, eta hori, guk guztia nola espero dugun ateratzea gutxi gora bera mantentzea. Kirolaz gain edo frogen dinamikaz gain esan bezala, bai ikusleek eta bai parte hartzaileek goizona pasatzea, guztien artean harreman onak sortzea eta hori, istripurik ez egotea. Garrantzitsua, urduri gaude baita ere, lehen egon gara komentatzen gustatuko litzaigukena, baino pixka bat denbora gehiago falta zaigula perfekto ateratzeko raida ez, beti gertatzen den moduan. Baina gure ustez kanpotik ez dira ikusiko gabezi horiek, bakarrik dira barne mailan ikusten ditugun tontakeri horiek ez, edo falta diren gauzatxo horiek, baina orokorrean uste dugun aterako dela eta pozik aterako garela, egungo korrea izan arren. Eta asteazkena izan da, ikusleen aldetik nola aurre ikusten duzue? Gehien bat ikusleak Irunberriko ikasleak eta jendea da. Eta ikusle maila gure ustez ikusle kopurua handia izango da. Urte hauetan nahiko handia izan da, eta zentroa edo Zip Lumbier FP-ko zonaldea jendez gainezka jarri hori da, eta hori, gehien bat badakigu komilien artean nortzuk izango diren ikusleak, Irunberriko hirugarren adineko pertsonak, Irunberriko herriko jendea, eta gero baita ere hainbat tokiko ikasleak. Adibidez, Elizondotik dakigu autobus bat etorriko dela ikasle guztiekin, orduan autobus bat eta furgoneta bat, orduan dakigu parte hartzaileez gain baita ere ikusleak etorriko direla. Tuteratik espero dugu berdina gertatzea, lehen urtean horrela izan zen, uste dut, eta hori, gehienez ere baita ere Irunberrin proiektu bat daukagu hirugarren adineko jendearekin, eta horiek baita espero dugu animatzea jistera ikustera, froga batean baita ere laguntzaile moduan egongo dira, orduan espero dugu horren ostean geratzea raidaren eguna gozatzera. Bai, eta gutxi gehiago.
Bueno, bikote, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu, ez dakit. Nire aldetik uste dut guztia pizkat laburbiltzen bihar edonor Irunberrira pasatzera gonbidatuta dago. Raida goizeko 10:00 hasiko da eta hasieran zentroan hainbat froga egingo dira, oso ikusgarriak izango direnak. Eta hori, edonor gonbidatuta dago, guztion artean goiz apropos eta divertigarri bat pasatzera. Eta hori, eta gero bukaeran gozatzera sukaldaikoek prestatu duten lantxarekin, eta itxiera polit bat emateko Raidari baita ere, gure gonbidatu dugun pertsona famatu hau nor den jakiteko, baita ere egokia izango litzateke Irunberrira gerturatzea, ez? Eta gutxi gehiago. Bueno, Ibaien mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta onera gerturatzeagatik, eta ea zer moduz joaten den bihar, espero dugu oso ongi joatea. Espero dugu ongi. Baita ere eskerrak zuei gure proiektua publizitatzeko laguntza hau emateagatik, eta ea biarea dena ondo ateratzen den baiz. Hori da, ondo segi bikote. Esker. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteartea hego haizea ibiliko da eta giroa epela izango da, batez ere ipar partean. Egunaren zatirik handienean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta lehen eta azken orduetan hodei gehiago agertuko dira. Gauean euri pixka bat egin dezake, probabilitate handiagorekin lurraldearen mendebaldean. Temperatura maksimoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira, eta Kantauri isurialdean eta 13 eta 15 gradu ingurukoak barnealdean. Asteazkenean euria egingo du eta temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Goizaldean fronte bat sartzen hasiko da, mendebaldetik ekialdera igaroko da, eta haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du. Horrekin batera, zerua oso hodeitsu utziko du eta euritara joko du denean. Arratsaldean zaparradak tartekatuagoak izango dira, eta ipar partean egingo du batez ere. Mendebal ipar mendebaldeko haizearen eraginez temperaturak behera egingo du eta giro freskoa izango da. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Xabirrekin gaude, Nafarroako Udal eta Kontzejoen Federaziotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi, eskerrik asko ona gonbidatzeagatik. Bueno, zuri etortzeagatik. Eta despopulazioaren harira parte hartze bat egin duzu, ezta? Eta, zertan datza hau? Beno, Nafar gobernuak despopulazioari aurre egiteko lege bat egin nahi du, da aurrera eraman nahi du, eta federaziotik uste genuen toki entitateen ikuspuntua lege horretan eta baita beste legeetan honi buruz edo arazoani buruz egon behar zela ez orduan. Erabaki genuen prozesu parte hartzaile bat aurrera eramatea, toki entitateen ahotsa ekarpenak edo reflexioak lege horretan ipintzeko. Eta despopulazioaren arazoa noiztik dator? Despopulazioaren arazoa ez da arazo berria, nahiz eta azken hilabete edo azken urteetan publikoagoa egin da ez. Hau azkenean, orain dela 20-30 urte hartutako erabakiekin zerikusi zuzena du, eta orain pairatzen ari gara despopulazioaren arazo hori Nafarroako hainbat tokietan. Eta Nafarroan gertatzen den gauza bat da, edo estatu mailan, edo orokorrean? Azkenean, Nafarroan zentratzen gara, baina argi dago estatuan baita horrelako arazoa dagoela, eta Europa mailan baita horrelako arazoa dagoela. Azkenean, hiriguneak geroz eta jende gehiago doa bizitzera, eta batez ere landaremua despopulazioaren arazoarekin arazoa oso larria da. Hemen adibidez Pirineoko mailak orain dela urte desente
esan zuen, ez? Despopulazioekin arazoa zuela eta horregatik sortu zuten baita Pirinoaren mailako gobernantza eredu berri horrekin adibidez. Eta zeintzuk dira hau gertatzeko identifikatu dituzuen faktoreak? Beno, parte hartze prozesua baino lehen dokumentu bat bidali dugu toki entitate guztiei, non jartzen diren pixkat zer konsideratzen den despopulazio eremua edo zonaldea, eta gero baita 5 ildo nagusi atera ditugu, ez? Oso ildo transversalak uste dugu direla, eta baita oso potolak. Badira zerbitzuak, eta zerbitzuak jendarteak zerbitzuak jasotzeko aukera, gero ekonomia eta enplegua, etxebizitza, mugikortasuna eta komunikazioak, eta azken finean baita finantziazioa eta fiskalitatea. Parte hartze prozesuaren bilerak 5 gai potolo horien inguruan egiten ari ditugu. Eta gero esparru bakoitzak bere berezitasunak dituela uste duzue? Edo orokorrean arazo berdinak daude esparru guztietan, edo bakoitzak igual bere arazo propioak ditu? Daude, zonalde ezberdinetan arazo ezberdinak baino bai dagoela arazo komuna ez badela, edo arazo gehiago erronka, ez? Despopulazioari aurre egiteko zer egin dezakegun, edo zer egin dezakegun administrazio bakoitzak, ez? Gu badakigu konpetentzia batzuk, eskumen batzuk ditugula, Nafar gobernuak beste batzuk ditu, eta uste dugu guztion elkarlana beharrezkoa dela erronka honi aurre egiteko. Eta zergatik erabaki duzue saioak, edo parte hartze saioak egitea? Bueno, uste dugu ona dela Nafarroa osoko ekarpenak izatea, ezberdina Pirinetako egoera, edo erdialdeko egoera, edo herriberako egoera, edo sakanaldeko egoera, edo lizarraldeko egoera, baino bai uste dugula egoera guztien edo egoera guztiei aurre egin behar zaila, eta gero uste dugu baita politikak beti gorako norabidea izan behar dutela, ez? Eta azkenean lege bat egingo da edo lege bat egingo da, eta uste dugu gure ekarpenak joan behar direla toki entidateetatik goraka, eta azkenan guk ulertzen dugu politika egitea, jendarekin politika egitea dela, eta uste dugu hori dela modua, ez? Prozesu parte hartzaile bat, non tokiko hautetsiek parte hartzen duten, eta hori uste dugu dela gure politika egiteko modua. Eta beste modu batzuk probatu dituzue aurretik? Bueno, despopulazioen inguruan uste dut badela lehenengo parte hartze prozesua egiten dela Nafarroan, eta beste foro batzuk, egon hitzaldiak, beste foro, baina uste dugu ekarpen horiek kontuan hartzeko, eta foro, konfiantzazko foro batean, eta lasaitasunez hitz egiteko parte hartze prozesua positiboa dela. Eta gero nola antolatu dira parte hartze hauek? Kontuan hartu dugu 2019an mapa lokalen formalen legea aurre atera zela, eta bertan 12 komarka osatzen zuten Nafarroa, ez? Denbora oso-larri ibili garenez eta baita. Horregatik bada temati bat, komarka batzuk batu egin ditugu eta 8 bilera atera dira Nafarroa osoan. Nafarroa, lehen esan duan bezala, Nafarroa osotasunean kontuan hartu behar dela uste dugu, eta horregatik toki ezberdinetan ibili gara bilera horiek egiten. Bilera hauek ja hasi dira, ezta? Eta ze tokitan egin dituzue? Urtarriaren 28an Irunberrin hasi zen prozesua, eta Irunberrin, Ariben, Aion eta atzo bertan Irotzunen egon ginen urrengo asteetan, ostegunean Garesera joaten gara, gero eta gaitzen dira Arguedas, Iruña eta Donestebe. Gaude prozesuaren erdian justu. Eta momentuz zer moduz joan da?
Jendea, hautetsiek parte hartu nahi zuten eta oraingoz oso pozik gaude parte hartzarekin eta baita nola ez, egon diren ekarpen eta reflexioekin. Eta gero, eremu gehiago batzeko aukera egongo da, edo hoiekin ja hartzen dituzue pixkat nahi dituzuen eremuak? 8 biera hoietan atera diren ekarpenak edo reflexioak edo dena delakoa, txosten batean bilduko ditugu eta txosten hori Nafar gobernuari emango diogu, bai lege honetan kontuan hartzeko edo baita Nafar gobernuak aurrera ateratzen dituen beste lege batzuetan kontuan hartzeko. Azkenean, uste dugu gure papera horraino heldu behar dela, nahiz eta gero beste momentu batean beste ekarpenak egin ahal badira edo beste foro batzuetan hitz egin behar dugu edo gure ekarpenak egin, noski hor egongo da Nafarroako Kontzeju eta Udalerrien Federazioa. Eta ez gatik uste duzu hau daukala garrantzia? Jendeari inporta egiten zaiona, guri toki identitateko alkate zinegotzi eta arduradunari inporta zaigu eta uste dugu horretan lan egin behar dugula eta horretan baita soluzioak jarri behar ditugula. Hori da, orain Nafarroako toki askotan despopulazioekin arazoa dago eta uste dugu baita hori aurre egin behar dugula. Eta bereziki landa eremuan nola aldatu behar da edo nola aldatu behar da landa eremua jendeak bertan bizi nahi alitzateko, bereziki igual jende gaztea nola hurbildu dezakezu? Ez dago formula magikorik, hori argi dugu ez dago formula magikorik eta ez dago ongoruan. Landa eremua aldatu baino, oraingoz egin ditugun bileretan atera da legeak edo hartzen diren neurriak egokitu behar direla landa eremuetara, ez alderantziz. Eta hori, orokorrean hori da atera den ideia nagusi edo potoloenetako bat. Eta zerbitzuen aldetik? Ezakite, transportea, igual erosketak egiteko, aukerak? Argi dugu, Nafarroa osoan bermatu behar dira zerbitzua publikoak eta kalitatezkoak, ez? Edo non bizi zarela, izan behar dut aukera zerbitzu publiko eta kalitatezkoa izateko. Eta horretan baita despopulazioarekin lotuta, argiago orain hori ez dela betetzen ari, eta lege honek ez du hori zuzenduko, baina bai egiten dugun txostenarekin uste dugu beste legeetan influentzia izan behar duela eta ekarpen horiek beste lege batzuetan sartu, azken finean, esan dudan bezala, toki guztietara zerbitzu kalitatezko eta zerbitzu publikoak eramateko. Eta adineko jendeari nola eragiten dio egoera honek? Azkenean ez da, bada zerbait, traslatzea ez baita jende gazteari, adineko jendeari, umei, jende bizarte osoari eragiten dio despopulazioak eta esan duan bezala ez dago formula magikorik edo aplikatzeko, bai argi dugula, toki entitateen ikuspegitik ekarpenek egin behar ditugula eta despopulazioan inguruko foro lege edo guztietan parte hartu behar dugula eta gure ahotsa entzun behar dela. Xabier, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, eskerrik asko zuei elkarrizketa horregatik. Ondo segi, agur. Mila esker, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.